pixka bat. Opa, kaixo! Kaixo. Zemoz? Ondo. Ni miren. Ni arantzazu, baina ni naio hogeixo gustatzegat aran. Ba, aran, ordon. Vale. Kaixo, aran. Ostenaz. Berdin? Zemoz? Oso ondo. Oso. Eta behitu zer daukoten bizkerrian. Zer dakazu hemen? Hau da nire soinu txikixa, eta hau daukotenean bizkarrian saltzan batera banoia. Ui, ba. Eta jakin laik ez saltzata zuazen? Batzutan kantu girata, beste batzutan kantu baskari batzutara, beste batzutan azken alditan junez baita entierrata ere. Ui. Baina oso politxe izaten da. Ez nun sekula pentsauko entierrora jungo nitzela eta hain politxe geratzen dela. Abai? Oso. Da entierroan ze jotezu? Bat oso esauna dela Salvadorren eriotza. Baina beste bat niri gehiago gustatzen jatena da, esaten da bena, ni hiltzen nahi zenian, nahi zuelo lasai. Bai, kantatu nahi dut bizitza, kantatu nahi dut bizitza. Txon, bajutxu. Bai. Bajutxu, enbio. Kantatu nahi dut bizitza, ustetzen ez bazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Oso ondo! Jainkoak ez gea, baina ama Virginiak emate deu. Eta hori elizan abesten deu, zer goixau. Eta. Ikustet musika zalia zela, ez da? Musika zalia, baina niri gehiago gustatzen gatena erromeritan dantza egin da hori. Nik hemen aixulan festa dienien, egoten danean gauetan erromeria, hasi musika eta bukatu arte, dantzan. Eta ez ni bakarrik, hausokuak bai. Danak dantzan? A ber, bani jakin nahi noiz dian festa horiek? Santa Mañak, dia, ustailak, 18. Santa Mañak? Santa Marina, Santa Mañak. Santa Mañak, ustailak 18. Bai. Hemen? Bai. Hemen? Hemen, aixolan. Aixolan, bale. Eta elkartzen gala 80 lagun inguru. Bai. Dexente? Hausoko danok. Eta familixako mesa ere goten da. Horrea ja. Nuz nazun espaldi. Etzea joten? Esan dutzupa, entierrora, musikia jotzen. Gero, baskaria, etxeden baskaldu ondoren, atzaldian, kale jira bat, trikitixakin, igandian, beste kantu saio bat. Jesus, baina zema kantu dakazu hemen. Hoxe ba. Trikitixa, soinua, bestia, panderua, dana festa da hemen. Zatzuka, jai ederra dila. Bai, etorri. Eta zuk zeitezu jaietan, ordon? Nik dantzan eta gero soinua jo. Ah, soinua jotezu? Bai, plazan jotzen du. Ez dena joatan un jartzezu, Itxoin pixkat. Zuk itxoin. Egon pixkate. Aran? Hala. Itxoiteko esan dit? Ez dakit ba? Baina, pasa! Baina, zer deu hau? Hau da gure estena isotxua. Estena isotxua? Bai. Bueno, barkau, salu da huingo, hemen. Bai. Zu zeintzea? Julen. Julen. Eta zu zertzea, traktoria erabiltzauna? Traktoria bere semia dana. Semiaren, gantzau dezu. Hau zen beraituko dago. Dantza pixkatin berko deo. Beitu miren hau zuretako. Ai, ba, gona eta guztia laka. Bantze. A berre, bat, bi. Ai, ama! Bate. Orduan hau da outfita, hau da erropa, jantzi berdana. Bai. Honea dantza etortzeko. Bai. Ai. Voy a contar un caso guztientzat ona, que veo en los domingos Mutillana y Duna. Se acerca las muchachas en larga humana. Escúchame atento. ¡Te escucho! Esango de lana. A las 4 de la tarde, igual 10 de ra. A las 5 en el baile, guasen plaza aldera. Las chicas se preparan, espillo aurrían, haciendo maquillaje. Aspertuko dira. Aizue, baina zerrau! Ze aparizio aukidet nik hemen. Eskerrik asko, zu. Hau da ausotarra. Traktore gidarilla bakarrik etzea, zu laguntza. Zu zeintzea? Ni patxi.
Patxi, Bai. hemen aparizio bat eukidet, era Jesukristo, emate zenun hemen Eliza onduan da. Hola, papatea saldu zea kantuan da. Bueno. Esan hile, no, aranek, musika entzun orduko, txak, jendia etorri zeala. Segiduan, Eta preparatzea. zuk entzun dezu eta txak etorri intzea. Segiduan, holaxe, hiltzeagu. Bai, hemen kantua besteik ez da, Bai, kantua eta kantua. A ber, beste estrofa bat kantau jazu. En el primer paso dobletu zaitazen, se acercan los chavales, esanas favores. Baies contestan ellas, iribarre ginez, bailar un paso lento. Nahi, señor, jakinez. Ole! Paso lento ikusten izan daki. Zu kantau ikusten kantatzen zula, baina paso lento egitea lezo. Bueno, batzuetan lento eta beste batzen agurutxu danea. Eta un poco. Orduan dantza itezu. Bai, dantzan bai. Ah, bai, eh? Bai. Balsak, ero tanguak, ero, horretxe egitu. Balsak! Da hemen hause, euki inoan egun baten, 6-7 pareja junta binen. Oh, badia batzuk. Eta, bueno, emozko, empieza lehengua. Da. Nola? Urde espiko gaina. Nola? Hombre! Irabazita urde espiko etxea? Urde espiko etxea. Orduan, kampeonatua irabazita zaude. Ai, kampeonatu iraztxea, nada. Oso ondo. Eta ordutikan beste kampeonatuek irabazian Ez, dezu? sekula ez tegu, Sekula ez. partizipazioak ez tegu. Partizipau ez dezu. Partizipau, kampeonatuan ez tegu. Bueno, hemendik aurrera apunta berko zu beste matea? Pusin bihar. Aizu, nik hori konproba binaet. Ingo aldeu dantza pixkat. Ba, gure oso. Ni oksidauta, no, eh? Ega, ba. Ahí va. ¡Wow! Ene. ¿You like some más? Ba, ¡Ah! ¡Cabrón! ¡Ole! Ni nekatzen nahi nahi, Patxi? ¡Ole! ¡Oi, bai! Oso ondo! Hain maza bueltak mare, naiz. Zu juraua zehata, zemoz pulpoko zenuke. 8 bat, bai. Jo, ondo! bai, amar ez da sekula mubia, sortzi. 10 Andria egin zen duzunean, Patxi. Da, zuk zeinekin itezu? Ba, niri begizonak zenarrak ez duz laguntzen. Esan duzu? Ni libre ibiltzen az dantzan, post-posik. Libre ibiltzezea? Bai. Llamamentu bat ingoet. Hemen inguruko erromeletan, jakin, aran, libre ibiltzeala dantzaiteko. Ordu nahi dunak eskau dantzaiteko. Igual zure gizonak zehoz esangoit, baina, bueno, zengo jo ba. Oituta dago baina, beste dantza batzuk zenarrakin, da plazan dantzan, ba... Nahi dunak dantzain, ni oso posik. Niri asko gustatzen. Beste dantza batzuk zenarrakin ordia. Bai. Vale, hor lagako dugu. Hemen dantzan danok ikusitako guakin geuko zinean bazure dantzaiteko. Bai. Aizu, bazetik ez dugu musika pixka jartzen. Igoko geha honea eta dantza pixkaten. Venga, hor, eman. Hore, iepai! Zule, pase! Kontu ze, guai! Hoxe die hua! Móvil, ez dakit da, neutxita ingo dut.